Txirritazaleak, egunon, aurra zelarik txoriez amesten zuen eta txoria izan nahi zuen. Hori guzia jakin gabe, betidanik idurikatu dut, noizbait, egaz, egiten Michel Etxekopar, olerkari zalea, lagun kutxuna zuen, Josean Artze, olerkari gipuzkoarrak zeniek, erraiten zuen, Iturrizaretik edaten dut ura. Ur beria edaten. Beti berri den ura, betiko iturri zaretik. Proposatzen dauziet, egun ur horren dastatzea eta litikeena da, egaz egitea. Nurkeran lio ur hau, ez dagola gaitza, aizia bezalaxe, lursuan emaitza. Jakile aspalditik txori eta haitxa. Agur hemen isurten zaikuntzu haitza. Iep, egin hun, Michel. Bete bedean sartzen gira, egunko gaian ez da. Hau beita, zure musika eskola, zure kontserbatorioa erraiten duzun bezala. Heben txortu nintzen, edo hobeki egan hebentik 200 metretan den agerregaia txaltian, eta han reforsta lehen topaketa, lehen elkarrektatzia aizia, eta txoia. Ordean naturala izan da, eta geostik ez ditxekulan hoikitati hotz. Hoion nik hala diot, mena hala kontatu behite itade, hasi nintzala hustilotzez mintzatu beno lehen. Hoi lehen ratxa, eta bada arrazu hortako, amaniekin txikten gidelaik delako kaina bera edo bambu hoietat, eta ülhunzian, hola nik lo egiteko edo eginazteko gizan, haur gaitza behit nintzen, omen, eta geho, hain gerutu beno lehen, eta entzuten nutian, badakizun, 50 eliza txoi sartzen dielin eta bambuetan, halako sinfonia bat egiten du, kasik ikusezinat. Eskerrik hanitz, Michel. Ez duzu zen. Entzun ikusi zutugu, enekien orkestra zuzendaria zinenik ere bai. Normalian ni hau nizalaik, Bena
Egia heben enetako hanitzetan bezala, bena, ene lehen orkestra sinfonikoa uste dut heben entzun dudala. Hau dela bakarlari zumait, bena ez beti berlekian, kambiatzen ahali eta espazioan ebeitzen. Eta halako kontinu zumaitekin aizia bezala, edo hurra. Eta egunoz orkestra horrek kambiatzen du soniaz. Eta hori giziak txulelarat edo txirularat eramaten gaitu, hau da zure eta musika tresna kutxuna. Ni hau kolegiuan nintzalaiko, odian, atzamanien sukalteko, agerregaiko sukalteko mahanin txulila bat. Enian hilanetik ikusi, anaia hasi zen, petxe anaia hasi zen nimeno 6 hilabete lehenago, ustekit zumat, eta hartu nien txulila, eta txoiak bazien. Bena, etzen hartako, zen ihautetako, maskaietako dantzan ikasteko. Eta Jean Copen horrekin, hartu behitzien, ordean txilulai eta sonugire gutizela, eta ordean bildu gintien maulen, ibarrenien, han plazazolako ostatien, eta han igantoz biltzen ginen, ez tekitzumat ginen, mena hanitz eta sobea, eta sobea behikinen, ordean bedea gaiten ginen Jean Copenen aitzinian, eta haik ikusten zien, zuinek bai, zuinek gutigo, zuinek mantxuago, hola. Eta emeki agitu ginen bi, egiazki lotuik, anaia eta ni. Aski bertan urte bat ondoko urtien, hoi hitan oita hamaseien, hamazazpian, maskadak, lehen maskadak ordinarben, eta Erramon Tartasu dantza jakasle, eta ni txululaietaik bat, eta ordin jauzen nintzen ordin pizinan igeskan ikasi gabe sobea. Hoi lehen urhatxak formalak, mena ahatze gabe ene lehen esku hartiet txululaikin. Mena hoi beste historia bada, zera behar izan dut hogei urte habo ustit asimitzeko horren egitia jenten aitzinian. Son privas que le... Privas. Vai vestir, não do vestir? No, no. Hier. Pour privat, oui. Faudrait, enfin, ça dépend de beaucoup de choses. Mais... Pieza bat eskainiko deiguzu eta hau da belatxa. Biziki famatia heben, Siberun, Euskal Herrine, zer adiazten duzu hau emanaz? Belatxa behar da kokatu ahuskin altin, leize handietan, eta leize handietan halako belatx beltzoik dia salduan usu, bai kapable dia zilo solatikola agertzea, egalkan, egiten dudan bezala, funtsian espiraletan, hola, ungu, eta geho aski goa juiteko, bai, nonbait bultriak edo saiak egiten dia bezala. Eta berdemoan belatxan hegalaldia komprenitzen baduzu, omen, komprenitzen alduzu mendia. Bidian niz, bena, eniz zeltuik.
guk dugun bezala goe prehistoria, sonu tresneke badie behia, historitzeko harpeziluan edientziela mila bederatzion eta hogei altian, hanko ordinko arkeologoek, hainbat gaiza, mena haietan ezurak, eta sai edo bultre ezurak, egal ezurak. Kasik, dila, hogeita bost mila urte alte hortan bezala edienik. Lauzilo, heben hautseik, heben mustuik, heben lantuik, heben elantuik, zizelkatuik, heben txeber gaiza. Eta 2000 geren urte altian, Dominique Buisson eta Christian Normand arkeologek pentsatu die, bon, bai, untsa da egaztatzia intelektualki, bena fisikoki eta musikalki behar dugu ikusi. Eta ordin telefonatu zeitan Christian Normand arkeologak, ordinko zea arduraduna, Michel, badut zerbait zuetako behar duzu edientze musika egiten zien Kromanionek, ala eme dila hogeita piko, hogeita bost mila urte. Eta hori eskutan eman zeitan, eta maiten daizut. Hala, eta prefosta teknikoki enakien nula jo, ordin saiatzen nintzen, bena jakin gabe sobea, batien bai bestien deuze, eta azkenien han izan ginen, kamera zumaitekin, mikro zumaitekin, nahi behitzien grabatu, ze musika egin zatekien eta garai haietan. Voilà. Ebia aitzeneko eginetan, eta ebia idelaik Gazteluko mendian hurra sartzen da, bena emeki. Eta bizpagi ugeren egonien ordien, bai, stalaktitetaik. Hoai, errekontratze bat eginen dugu, beraz, zure ikasle batekin? Baietz. Iene ikasletaik bat, zeren badugu handana bat, gehitu edo gazte, abusiek gazte. Gaztiak eta gehitu talde bate bai, bena enetako maite nik dudana gazte txoekin. Ordin zer eginen duzie, hoai? Soka edo brale, sokaz emaiten den dantza. Sortu genien dantza hoi, melodia zahar batetaik, Johane dantza. Eta horren prestatzen egia, txuntxun eta txilulaikin, argi egin. Esker bela entzunen, zaituztegu. Eta lehenik afinatu pixka bat, zeren dakigun bezala komplikatu. Eta gaizki, eta gaizki. Arrezazio ni eta ninik harteko dituztia. Hau behar baita. Hau hartzen duzu. Eia, behar. Urtiak eta bihikatzen bata bestian ordari. Ihautez pizturik suberria, eki begia beilari. Zua malura gaudenen bizi emaile. Izarren hautsa zua malura gaudenen bizi emaile. Argizagia eta ekia zure bi haurren sortzaile. Argizagia eta ekia zure bi haurren sortzaile. Eskernegia, esken jargia, jauzi aitzina dantzari. Doble
zutuli eskiak utzi plikatzen gu asiari. Sekulako koordinazioa behar da ere, zentat txululatzen aizien bitartian, tuntunea jotzen duzu. Gio, hoi, egitmoa badai doaz, me gu dantzan nahi bekia ebai, aizago bortxan aiza jiten da egitmoa, me gio lantzen dugu edo aparte tuntunaekin, eta go emeki txululaekin, eta gio emeki lantzen jiten da, koordinazio, eta... Hor ikusten da, geroa badela, zu haur gure geroa zirazu, eta lagunekilan ere bai, ez da eteten, prefosta, ez da amaitzen, urhentzen. Transmisioa bortxan behar dugu, eta gazteak ikarten dugu, ez bortxan behar, bai, me ideia behizun bait, bena beti begiatzez hebenko, izati eta musikan bai ekarten dugu behar bat datzan edo beti aldaketa bat, bena beti behar energia begiatuz eta ez baita galdu behar jale sibotak ohitzapen hoi. Eta hemen, Michel, zea irabarne gira zure herrian, gotainen prefosta ere bai, hemen Xiru festivala izan da. Mundu zabaleko artistak kuruzatu dira, hemen ere bai, Xiru hori, Xirula prefosta. Hortaik sortu zen, nik ez dit nik izena asmatu, gue hilaneko batek, Xirula, eta nula flauten inguian hasi behitzen, geho bertan hartu ginen, mena behar hoi badugu, gue luran jakortia, gue elementia, gue danza, gue izatien sogitia, mena oaiko begiekin. Dila hogeita hamabost urte hasi ginen, eta beti bizi dirau edo iraiten du. Xiru gune bat badugu, habia bat badugu, ordin bedatxioz, txoiak, iziten tutzu berriak. Urteoz, baduzu hogei urte, eta bat urte, isiatzen dugula urteoz espada bi urteoz, eskultura bat edo instalazio baten ezartia. Ordin azken eskultura izan zen, eta izan da, eta agian izanen da besteik, Iñaki Olazabal Zumaiarraen maska bat, eta enetako maite tugun artistak, eta nomait kestionatzen gutienako zer da ohitura bat, zer da tradizio bat, zer da modernitatea. Kasten balin badut, zaharxiagoenganik eta petxe gaztiagoenganik da nunbait soniak enakianik eta ezaiziak baziela koloia. Eta horrekin ikasi dit. Eta hortaz ohartu nintzanetik, ohartu niz marguek eta kasu juntan eskulturek bai badiela sonia. Ordin, zubi eta badigula dudagabe. Zeren adibidez, azken eta gaiz egin duguna gareki, Larrainen zean, bendik ondotalatuik eta plazan nik egin nuen margo bat. Eskuz, soinuz eta elkarrekin genen lotuz.
aspaldiko konplizitatea baduzi eta uztartzen baite arte guziak, ordean doinua, musika eta prefosta arte dera. Zenolako erlazio berezia eta iraunkorra duzunzuk eta gure artistarekin? Ideia badugu hori zorkuntza entako. Eta hortaz izigarri beti kasik deus errangabe edo mintzatu gabe badakigu zer norat joan behar gira. Adikal berak proposatzen baina gaituk zerbait egiteko Siru Festivalentako edo beste zerbait proiektuentako, azki badakigu zer den ideia eta ni badakit aspalditik berak zer espero du nitaz eta petxeekin momentu honetan zer espero du gutaz. Diazen duzi edonork bere baitan izan dezaken artistaren zerbait ere bai. Beuiz alemana erraiten zian bezala denak artistak gira. Eta baizik da piztia gogoa hoi, eta hori duk transmisioa enetako. Jiten diena gentia eta atelierrilat, jiten dia, paske behar eskoa behitia. Justo ez dekorazioa egiteko ez. Gonzalok behin egaitzen bezala ez tekin noren hitza epikatzen himena arriskia hor delaik eia pilpil dago. Usti margolai bat zen edo... Ez Heidegger. Heidegger? Margolai bat. Ideien margolai bat, hors, bergeiza. Bai, Gonzalo, Adiskideak Michelekin igan gira gotainetik, irabarnetik beraz kasik bortulat. Azken pieza bat emanen duzu zein da? Nula heben kutsaltian deitzen den lekian behikia eta jabarneko auzoan eta uda bu hoz egiten dugu heben apaitiko show bat, lagun artian, dantzaldi bat, dantza jauzi, eta jundane joaneko suia, argiekin egeman dugu bezala, ordein nula udaburuia ospatzeko, emanen dut ekiaren dantza. Han sortu zen, ahuskin, han ikusten den mendien, dila hemetzi urte guai, oierkoen tragedia eman gunean, pastoal gisa, eta han sortu zen ekiaren dantza. Ordin utziren zutut doinua emaiten, adiskiriak hola urrentzen da egunko gure saioa, laster bat eginen dugulakoan nago prefosta, anartean untsa bizi, izan untsa, adio. Urratxume hoik izan ditila zure baitaria grada, bakotxagira zure mitila zutan delako bizia. Unaretzatu bahas molkuak, zure bidez lurretiginak, Xanu eman izezu herrua, harro izan dadin ardua. Zu bezala da ure kolore, aize delari da kantu zai, bere hirin ataiku azkuri, hona bexata bat ogi.